Gai zerrendako seigarren puntua, interpelazioa. Daniel Maeztu Perez EH Bildu taldeko legebiltzarkideak lehendakariari egina toki administrazioaren arrazionalizazio eta iraunkortasunerako legearen inguruan. Maeztu jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko legebiltzarburu andrea, egunon guztioi. Nahi dut, lehenengo eta behin, nire lehenengo hitzak geur esatea, sí, eta ia laster, bai, bozkatu aldogun. Hori esan da, goizen, guazen geurko gaira. Ziur nau, irakurri zenuenean, interpelazio hau zer pentsatu zenun, Urkullu jauna. Orain dela 15 egun egindako galdera berberaren errepikapen bat zela. Eta bai, arrazoi osoarekin. Orain dela 15 egun kontroleko osoko bilkura baten egindako galdera baten errepikapen bat da interpelazio hau. Baina holako gauza bitziak gertatzen dira legebiltzar honetan. Eta holako gauza bitziak gertatzen dira dekogun mailarekin eta bertan hartzen diren erabakiarekin. Geur, beste interpelazio bat geneukan, prestauta kontroleko bilkura honetan. Orain dela 15 egun egindako galdera baten jarraipena, hiriko auziaren inguruan. Baina, zuen kideak mailan, Alderdi Popularreko kidekin batera, debekatu egin dute, ekiditu egin dute hori izatea geurko interpelazioa. Egun horretan, galdetu genion, lehendakariari hiriko auziaren inguruan. Eta geur, nahi genuen, interpelazio honekin, López de Munain jaunak egin behar zuen interpelazioa. Maeztu jauna, interpelazioa dakazu, nahi dezu zure interpelazio egin, edo jarraitu tokatzen zaizun bidetikan, zuk aukeratu. Hau kontrol bilkura bat da, gobernuaren jarduna kontrolatzeko, eta ez dugu ulertzen, zergaitik guk sartutako ekimen bat oztopatu iten da mailan. Lehenengo eta behin agerraldi bat eskatu genuen hiriko auziaren inguruan. Maeztu jauna, bigarren aldia deitzen dizutela ordenera. Mesedez, jarraitu nahi duzu zure interpelazioarekin, bai, ala ez? Jarraituko dut EH Bildu legebiltzar talde bezala geur kontrol bilkura batera ekarri behar genuen interpelazioarekin. Guretzako, gure lana egiterako orduan, ezin dira maila, edo kasu honetan legebiltzarreko organo bat, zentsurako egiteko. Hirugarren aldia. Eta honetan erabili da. Hirugarren aldia. Edo jarraitzen duzu, irakurri dudan interpelazioarekin, edo zure lekura joan. Geur, galdera zehatz batzut egingo dizkizut. Urkullu jauna, nahi dugu jakin zer egingo dau gobernu honek hiriko proiektuari jatutako diru. Ez daukazu hitzik. Gai zerrendako 7. puntua, interpelazioa. Leire Pinedo ez dagoenez, 8.era pasako gera. Galdera, Txarli Prieto San Vicente Euskal Sozialistak taldeko legebiltzarkideak, lehendak isiltasuna mesedez, gainerakoak isiltasuna mesedez. Ez dezagun berdinain, mesedez isiltasuna. Euskal Sozialistak taldeko legebiltzarkideak lehendakariari egina 2014-ko enplegu aurrikuspenei buruz. Prieto jauna, zurea da hitza. Isiltasuna mesedez, gainerakoak. Señora presidenta,
Señor Lehendakari, le hemos hecho una pregunta porque usted hace unas semanas, en un foro público, aseveró que en el año 2014 se iba a crear empleo. En un principio, esta aseveración nos llamó la atención.